Bea kote da marrazkilaria. Eta ni naiz Txillardegi elkarteko kide bat. Guk pixkat esplikatzeko nondik sortzen dan komikiaren ideia. Guk Txillardegi idazle bat da, politikaria, idazlea, oso asko. Hil zanean, Donostian zeuden 25 bat euskal idazlek eskatu zioten udaletxeari Donostiko liburutegi zentralari jartzea Txillardegi izena. Donostiako liburutegi zentralak ez dauka izenik. Izena du Donostiako liburutegi zentrala, ez dauka izenik. Eta Donostian badaude beste personalidade batzuk, euskal kulturaren munduan ibili dianak, Koldo Mitxelena, eta Koldo Mitxelena zentroa, edo Elbira Zipitria, lehenbiziko irakasleak daka beste zentro bat Antiguan, edo Unibertsitateen kampusan ere badago beste zentro handi bat, badaude euskal kulturaren eremuko personalidadeen tokiak. Eta Txillardegiek ez zeukan tokirik. Orduan, guk esaten dugu, normalean, zuek begiratzen baduzue kalearen izenak, Pasaian edo Oreretan, Renterian, edo Donostian, kalearen izenak begiratu zein diran, edo edifizioak, ikusi zein izena duten, edo patrimonioa nolakoa dan, eta normalean herriek dia pentsararen ispilua dira. Nolako pentsakera, horrelako kaleak. Orduan, adibidez Donostian, eta segurazki Pasaian ere bai, badaude garai bateko diktaduraren inguruko izen batzuk, garai hartan jarri zian kaleak, ez? Adibidez, Donostian daude esklabistak, dirua irabazi zutenak esklabu salmentarekin, hori dazkate kalea handia Donostian, edo militarrak, adibidez, Ameriketan konkistak egin zituzten militarren izenak, edo Reyes Katolikos, Euskal Herria txikitu zutenena, izen asko dago, ez da? Baina Donostiako eta segurazki Pasaian eta kale horietan Euskal Herriko oso gauza gutxi dago. Memoria kulturala eta memoria politikorako oso gauza gutxi dago. Kale gehienak ez dira gure kulturakoak edo gure Euskal Herriaren ikuspegikoa. Dira kanpotik etorritako eta jarritako kaleak. Orduan, Donostian, kasu honetan, Txillardegi Antigua auzokoa zen, Antiguan jaioa, Antiguan bizia, gero exiliatu zen, gero idazle bihurtu zen, euskara batua sortu zuen, euskal literaturan hainbat urrats eman zituen, baina ez zeukan bere espaziorik Donostian ez zegoen. Orduan guk elkarte bat osatu genuen, eta elkarte horren funtzioa da, nolabait, Txillardegiren lana eta guzti hori transmititzea, ez? Gaurko gazteek eta jendeek eta herrietan ikustea, paisaje hortan, jendeak badaki zein dian los Reyes Katolikos, baina ez dakite zein dian Txillardegi, edo ez dakite zein dian Koldo Mitxelena, edo ez dakite... Transmisio problema handi bat dakagu kulturan eta hizkuntzan eta gauza guzti horietan, ez? Orduan, guk konkretuki hartu genuen Txillarrena, Txillardek ez zeukalako, Txillardegi ez zeukan, eta guk pentsatzen dugu, Txillardegi eduki behar dut toki bat, orduan, talde bat sortu genuen. Orduan, talde horrekin urtero heriotzaren hiltzan urtearen omenaldi txiki bat egiten da, eta etortzen dira idazleak, eta bar. Eta gurekin ere ezagutu genuen kote ezagutu genuen gehiago grabazio mundutik, pelikulen mundutik, edo kortoen bere, pixka bat, eta hasi ginean gauza batzuk egiten. Eta orduan, egiten nahi zien gauzen artean, aitaren nire aita zan, Txillardegi. Obra guztia digitalizatu zuen Jakin editorial bada, eta guk familiak jartzen genuen baldintza edo kondizio bakarra zen, librean jartzea, sarean, baina librean. Beraz, zuek sartzen barin bazeate sarean eta jartzen bai zure Txillardegi, juten zeate eramaten du Jakin editorialaren horrira, eta hor daude, dana hor, milaka artikulo, liburu, historia, dana gratis, ez? Eta hor egin zen gauza bat, gero AEK adibidez, koteren laguntzarekin, egin zuten klika, Txillardegiren klika. Orduan, Txillardegiren figura hartuz, eta egin zen nolako klik bat.
edo unibertsitateko kampusean, adibidez jarri zen areto txiki bat. Orduan, poliki da, Txillardegiren izena ere toki diferentetan sartzen, ez da. Gure lagun batek, bigarren txarlan esaten zuen, beste ejemplo bada, baina, 1000 ejemplo egon daitezke, horrelako lana. Orduan sortu genuen talde hori, eta hasi ginen lanean. Eta lan hortan ari ginela, esautu genuen kote, eta orduan kotek esan zuen egun batean, komikiaren idea, ez? Eta komikia, ez genuen pentsatu egia esan. Eta idea ona irutu zitzaigun, komikia da soporte berri bat, jende diferente batena. Jende batek liburuak eroste ditu, baina beste batzuk komikiak eroste dituzte. Komikia badoka bere... Eta orduan, elkarte bezala esango nu, oso idea polita, eta orduan hasi ginen kotekin lanean. Orduan, niri honekin bukatzen dut, zuek eukitzeko idea bat, hau da beste problema horren soluzioaren parte bat, ez? Problema zein da? Problema da, euskal kultura baditula 1000 personal inun ez da ezagutzen ez dianak, transmititzen ez dianak, eta guk, Txillarregekin dugu bezala, inditeke beste 40 personalidadekin, eta horien inguruko lan bat egin behar da, transmisioari begira, ezagutzari begira, gure kulturaren presentzia, gure herriaren presentzia, eta orduan guk hartu dugu bat, baina hau bezala egin daitezke beste 25. Eta hortik sortu zen idea, eta hortik sortu zen kote, eta gero, orduan pixka bat kontestua zergatik egiten dugu, orduan segitzen dugu, Donostian, rebindikatzen liburutegiari izena jartzea. Urtero, urtarrilaren 12an, eskatzen dugu liburutegiari izena jartzea, eta partio politikoak batzuk esatute bai, ez da beste batzuk ez, eta orduan ez dute jartzen, eta ja 14 urte dira, ez? Eta, datorren urtean 14, hurrengo urtean 15, eta azkenean jarriko dute, ez? Sin más. Bale, eskerrik asko, Joseba. Nik esan behar dut, Txillardegiren figura nortzan ezagutu nuen, batez ere ezagutu nuen guztiz, zuek egin zenuten lanagatik, Txillardegin liburutegi ekimenak talde hori egiten duten aldarrekapenaren gatik, desafio bat bezala iruditzen zait, zeren benetan estalketa prozesu batean gaude, esaten duna Joseba, ez dago arazo bat, ez dela ezagutzen gure kultura, gure pertsonaia handiak ez dituzte nahi kaleko izendegietan, ez liburutegietan, eta nik egia esan ezin nun igual, sumatzen nun olako zerbait, baina ezin nun imaginatu noraino iristen zan hori, eta izan da prozeso luze bat, ni inkorporatu nintzen borroka honetan 2024-2025 dokumental bat egiteko asmoarekin. Ni bereziki naiz, hemen pare bat ezagutzen dute txikitetik marrazkilari badakite ni marrazkilari naizela beti, baina gero nire lan profesionala garatu dut gehiago zinegile edo animatzaile bezala. Eta beti hor euskalduna izanik, beti izan dut kezka bat, nola zinean el relato famatua, kondaira edo daukagun produkzioaren bertsioa beti da euskaldunen kontra, ez? Euskera da terrorista, eta bar, eta bar. Eta hori izan nire kezka nagusia aspaldidanik, ja batzen naiz, arte ederrak ikasi aurretik, beti hori ikusten dut oso gazte nintzela, eta gero ulertzen dezu azkenean pelikulak egiteko behar dezu estadu bat. Ze diru laguntzak, legea, dago dana egiteko, baina, balare saiatzen ari gara, eta saiatzen hasi ginen 2014, tartean egin dugu 2019 ordu erdiko pelikula ertain bat, deitzen dena Txillardegiren klika, lortu genuen artxibo bat, irudi artxiboa AEKan, eta korrika, 2019ko korrikarekin batera, zabaldu zen asko. Eta gaur egun bilatzen baldin baduzu YouTubeen, Googleen Txillardegin horzan, azaltzen da, hemen bezala, bea, Chopin jotzen pianoarekin, eta baita ere liburu artean, euskera batuaren irudi hori, ni duela
9 urte hasi nintzenean ikertzen, ez zegoen. Ni bezalako edonor sartzen baldin bazan Googleen eta bilatzen baldin bazun Txillardegi nor zan, asaltzen zitzaizun el fundador de una banda que ha matado a 800 personas, batzen naiz horrekin, eta saltzen zen el delegado del gobierno, Carlos Urquijo, tempo entra una denuncia, la Fiscalía General, ez dakiz zer, eta zan, ostras, eta, bueno, dani gainera, hasieran elkarteko jende guztia, ez nuen ezagutzen, eta pixkanaka jo nahi sartzen, Txillardegi ikertzen eta ulertzen atzean dagoena, eta ostras, osea, oso interesantea iruditzen zait, karo, hasieran inkluso Txillardegirekin bera nik ikusten nuen hasieran, guatzen naiz, testuinguru horretan biltzen direla ez jakintasuna, bildurra, eta inorrez da, nire belaunaldiko inork ez zion dedikatzen minutu bat Txillardegiri. Eta zango, nahasten da, eta azkeneko koktela zan oso pixkat ezkorra, eta denborarekin, batez ere dokumentatuz, hori gainditu ez, zegoen oso seguru nago, Txillardegi buruz hitz egiteko, eta komiki bat egiteko, dokumental bat egiteko, hori ja duela urte batzuk. Hori guain ja ez da problema. Guain problema izaten da, aber norra animatzen da nirekin batera pelikula hori egiteko, ekoizle bat, eta ez? Eta, bueno, egingo dugu, eta hor kontatuko ditugu gauza oso interesgarriak. 2019an, esan bezala, horren aurretik ez zegoen interneten Txillardegiren irudirik, bakarrik zegoen, esaldu dizuet, el fundador de una banda hori izan kontestua, leku guztitan, batez ere gazteleraz bilatuta, euskeraz, egia da, ez dala horrela, baina bai gertatzen da gauza bat, pelikula bat egingo duzunean askotaz kontatzen duzu publikoa zen izango da, eta nahiz eta euskeraz sortu pelikula handi bat egiteko, ikuspegi nazioartekoan pixua hor dago, eta ostia zabaltz. Egia da ere, nazioarteko inglesez azaltzen zana, ez dakazen ikusirik Espainian azaltzen denarekin. Baina gainera, irudia zen, irudi bat, askotan ni fijatu egiten naiz, nola manipulatua, ez? Zan nik uste 89ko irudia izan daitekela, iruditzen zait, eta azaltzen zen beha, fondo gorri batekin, eta aurpegi bat oso triste, eta bildurra ematen zuen. Eta gero, deskubritzean, Txillardegiren klika dokumental hori egin genula, horri ikusten den tipo bat, humoretsua, oso azkarra, eta kriston lana egin duna. Eta ni flipatzen nun nola ez genekin iaia berari buruz ia ezer. Eta azten zera ikertzen eta konturatzen zara, eta sortzaile, baina, ostras, garai batean txalotu barko litzaiokela eta sortu izana. Eta zer egin zuten kultura errekuperatzeko eta euskera ikasteko eta irakasteko zenbat herritan zabaldu zituzten taldeak eta lagundu. Euskal Herrian euskara sortuzun, bultzatuzun, ekarrizun hori Belgikatik, eta zenbat sortuzun novela berria, sortuzun lehenengo emakume protagonista zuen euskerazko novela bat, oso modernoa da, tipo ingenieroa da, linguista, pianista, ez dakit, oso tipo stras, nola egon liteke olako pertsona bat, eta gainera mundu mailan mundu mailan munduko hizkuntza txikituen artean, ematen du batzutan, bakarrik daudela hizkuntza handia, gaztelera, inglesa, frantsesa eta gehienak dira hizkuntza txikiak munduan, ez? Horri oso figura importantea izan da, bere semea ere bai, Josebak, baita ere ikertu du, eta gainera daukat, Txillardegi zeukan ikuspegia ez zan bat ere belikoa, ez da, batzen naiz, hori, Irlandaren kasua nola aipatzen du beak, ez zula nahi, Iraren Irlanda, non inglesez hitz egiten zan galtzea gerra. Gontzan Irakoekin, eta Irakoek, Irish Republican Army,
inglesez dago, eta beraien artean inglesez hitz egiten zen, eta esan, jazta, osea, nahiz eta gerra irabazi eta independentzia lortu, ez baldin badezu zure pentsatzeko tresna nagusia mantentzen, osea, jai daukagu, betirako menpe galtzen baldin badezu. Eta beak oso garbi zeukan hori, ez? Eta hori da, nik uste, galdetzen baiate zer dan Txiardegi, ba hori da. Euskera, bere liburu garrantzitsuena, honekin batera atera du Marko Zapenek, eta por cierto, horretan ere egingo dugu. Markatu. Bai, buf. Ni irakasle izan naiz. Aikan, por cierto. Vale, ez, bueno, Txiardegi hizkuntzalari da Markos Zapiain idazleak atera duen liburu bat baita ere aurten. Eta aurkeztuko dugu biok elkarrekin leku honan, horeretan, bere liburua eta komikia. Eta horre ematen dio garrantzia nintzen aipatzen puntu, bueno, oso bateragarriak dira gaiak, dijoaz oso hau komik aldetik eta bestea sakontzen du liburu bezala. Eta hori, hizkuntza eta pentsakera. Hizkuntza eta pentsakera da, nik uste Txiarregiren bai, euskararekin daukan filosofia ez, bai, bere pentsakera hizkuntzari lotuta. Hori da, nik uste garrantzitsuena. Eta gainera, eske abarkatzen du gero adar guztia, politika, soziolinguistika, hizkuntza, literatura eta ekimena. Bueno, eta ezakit, ez naiz liatu nahi, baina komikiarena kontatu nahi dut, baina aurretik ere kontatu nahi dut, irudi horiena, ez? Nola zeuden estaliak irudiak, nola gu etea dugu pianoa jotzen Txiardegi hori etzen, hori zegoen ETB-en. Deskubritu genuen, zegoela dokumental bat, 82an eginda, ordu erdiko dokumental bat, eman zana ETB-en, programa ditzen zen Ispiluan. Eta egiten zen igandero, euskal pertsonaje ezagun bati buruzko programa. Ez ziteken sukaldari bat, pilotari bat, eta igande baten, Asier Etxeberria zuzendaria zala, errealizadorea zala, Sautrela programa liburuei buruzko gero egin zuen, horrekin ezagutzen dugu gehiaguk, baina horrek egin zuen Txiardegiri buruz. Eta egun horretan emititu zen, eta egun horretan erabaki zuten bukatuko zala saio hori, etzan berriro Ispiluan egin, Asier Etxeberria jarri zuten biltegian edo kazetaritza lan txikiak egiten, eta beraz, ni goatzen naiz, hasi nintzenan, dokumentazio bilaketan, Txiardegi, ikusi nun egin zala dokumental bat, baina ezin nun lortu. Eta kostatu ziren urteak ETB-tik ateratzea dokumental hori. Eta izan zen prozesu bat, eta jarri ginenean, aipatu Jakin aldizkaria, Jakin fundazioa, horiekin elkarlanean, baita ere AEKaren dokumentala egiteko, horiei esker kontaktu, atea genuen. Eta guzti horiek, zer gertatu zen, kontatzen du Asier Etxeberria bere blogean, nola izan zen, ez? Baita ere, Euskal Filmategian bazituzten Txiardegi eta Monzonen irudi batzuk, zine irudi batzuk, txuri beltzekoan, gozegre manifestazioak iparraldean, erbestean zeuden zokoratuta. Ez zeukaten etiketarik bilatzeko eta topatzeko jartzen zuen tetrakolor. Eta hor zeuden tetrakolor. Eta bazekiten batzuk, tetrakolor dala hor, egon da bildur bat, komplejo bat, eta badakigu, sentitu dugu, herri bezala, gauza batzuk ez zirelako beni kontatzea, eta desde luego Txiardegi eta Monzonen historia izan da bat. Eta, komikiarena, pelikulara aurrera atatzeko barazo pilo bat, edozein pelikula atatzea ez da erreza, hori esan barra, eta hau litzateken nire lehenengo pelikula, ni beti saiatu naiz ekoizle bat topatzen, baina ez dut lortu eta horregatik ekoiztetxea sortu nuen 2015an pelikula egiteko asmoz,
baina bitartean jarraitu dut erabiltzen film laburrak egiteko, komikiak, eta, bueno, komiki hau da lehenengoa. Hau editatu zen, egin nun 2023 bukaeran, geuretik sortuak beka deitzen dela, da Udalbiltza beka, sorkuntzarako, eta zan komikirako aukera, eta aprobetxatu nun, eta hau egin nuen, eta zan bilduma bat, hori 23 bukaeran, 24 hasieran. Durangoko azokana, eta ondoren, aurten, zala pixkat lodia eta horrela, dirua eta denbora nuela, elkartu hartu nun denbora pixka bat, eta jendearekin hitz egin Txiarregi liburu ekimenak, gero DDT banaketak Bilboko eta egin genuen tirada bat, 1000 alekoa, eta banatu genuen, eta hau da bigarren tirada, eta, jarri diogu prezio merke bat 5 eurotan, ze hau ez da guretzat dirua lortzeko negozio bat, kasu hau batez ere nahi dugu zabaltzea Txiardegi eta Txiardegiren emaria, eta esan nahi dut bai, nik nahi nuena batez ere kontatu nola Txiardegi gaztea zelarik eta bere belaunaldikoak. Txiardegi aipatzen dugu, zezala jende askoen artean, pixkate gauza asko markatu zituna, baina zegoen jende asko hortartean, nahi nuen kontatu nola antiguan, antiguatarra da, nola sortu zuten mugimendu oso bat, ze egoera bizitzen zen, eta irudi hauek ziren, lirateke, hau da ja igual Bilbora jundenean ikasten, baina hori, Txiardegi gaztea. Eta gauza da, bekare zelata, junbarri izan nintzen Bergarara, geuretik sortuak beka jartzen dizu baldintza bat, da herri batera junbarrezula beka garatzera, proiektua garatzera. Eta Bergaran Txiardegi izan gaztea, Bergaran egon zan Txiardegi, nik ikusen honen Euskaltzaindiaren 3. biltzarra, ez dela oso ezaguna, Bergaran ematen da. Ezaguna da erdikoa, Arantzazukoa. Oso garrantzitsua da Baiona egiten dena aurretik. Eta baita ere garrantzi handia du Bergarakoa, ze horrela da mundu zibilean, eta, Bergara eta Arrasate. Eta beraz, pixat horren testu inguruan garai horretan, eta pixka lehenagokoa, topatu nituen, Telesforo Monzon zan Bergararra, eta izan zen, gerra horretik, PNV-ko barne ministroa edo eta oso figura importantea izan zen, eta gero gerra ondoren elkartu zen mugimendu berriekin, Txiardegi eta hauekin, eta Txiardegi eta hauekin intzuten oso eta gauza da topatu nula, hola sodorrea dela, Manzonen etxea Bergaran, da gaztelu bat, hor Aldezarrean, eta hor zeuden Txiardegi eta Manzonen arteko gutun trukaketa. Txiardegi dazkaz, dakizan bat liburu da artikulotana digitalizatuta jakinen, hor nahi bazute begiratu, eta nahi bazu gainera gaika topatu dezakezu, bilatzailean, ez guztia, baina justo karta hauek, gutun hauek zauden argitaratu gabeak, eta zan oso zuzeneko elkarrizketa. Eta horretan baliatu nintzen, pertsonaiei jartzeko beraien hitzetan, beraiek zuzenean idatzi zituzten gauzak. Beraz, komikia da guztiz historikoa. Osatu nun gero beste liburuekin, Euskal Herria helburu eta Koldo Mitxelena eta beste batzuko saltzen dira, eta horiek ere hartu ditut Euskaltzaindian euskera aldizkariak eta hortik osatu dut pertsonajeek esaten dituzten gauzak. Eta, zentratzen da, nik uste azaina, ez dakit esaten da euskera, azaina, handiena dela euskera batuaren sorrera, beharra eta bukera hori ulertzen da, eta gero dauzka geruza gehiago.
eta honekin bukatuko dut. Bueno, beraz, guk ikuste ditugu lau arrazoi daudela, bat, euskara batuarena, euskara batua, Euskal Herrian hitz egiten dira euskara diferenteak, bueno, hizkuntza guztietan, Eta gero dago estandar bat. Eta orduan, estandarra ez dagoenean, estandarra bihurtzen da okupatzailearen hizkuntza, normalean. Orduan, Euskal Herrian, guk nik hitz egin behar baldin bada xuberotar batekin, xuberoako probintziako batekin, xuberotarrak hitz egiten du xuberotarrez, eta nik gipuzkeraz eta ulertzen gea horrela. Eta bizkaitar batekin, bermiotar batekin, ondarrutar batekin, horrela. Eta gaina idatzi egin behar zen, eta ez egon idazteko formarik. Orduan, munduan, beste toki guztietan bezala, Euskal Herrian euskerak behar zuen ere, bere herri osorako estandar bat. Estandarra, hizkuntza idatzia berdina danentzako. Eta hori gero erabili, eskoletan, liburuetan, telebistetan, eta bar. Orduan, ez egon, euskeraz ez zeukan estandar hori, eta orduan, Txilarregi izan zen estandarren sortzaile nagusietako bat. Hori arrazoi bat oso importantea, guretzat, figura horren rekonozimentu egiteko, hori da bat. Gero bestea, aipatu du ere ondo Kotek, literaturaren ingurukoa. Gutxi gora bera, Leturiaren egunkari izkutua izena du novela bat iritsi arte, euskararen literatura zen oso literatura bukoliko pastoril. Euskaldun guztiak mendian, ardiak, behiak, erroberiak eta, fedea, euskaldun fededun, eliza, hori zen literatura asko. Eta horrekin puskatzen du literaturaren format hori puskatzen du goiti bera Leturiaren egunkari izkutuak eta sartzen ditu existenzialismoa beste gai moderno batzuk eta bar. Eta gero lehen esan du bezala, El Sachelen liburuan, protagonista lehenbizali emakume bat. Eta gaina abortuarekin, eta gaina eutanasiarekin, eta holako temekin, hori euskal literaturan zen, pekatu, Elizaren kontrako historia bat zen. Hori da bigarren arrazoi importante bat, literaturaren modernizaziorako bidea. Gero hirugarrena izan zen, soziolinguistika, euskara hizkuntza galtzen ari da, edo irabazten ari da, baina egoera txarrean dago, eta normalizatu nahi dugu. Eta hori nola egiten da, zientzia bat badago, soziolinguistika izan duena, eta hori mundu osoan aplikatzen da. Quebecen soziolinguistika erabiltzen dute frantsesa normalizatzeko, Flandrian flamenkoa belgaren aurrean normalizatzeko, Suizan dazkate lau hizkuntza, horren kohabitaziorako, soziolinguistikak hori zientzia bidez nola normalizatu, ez? Euskal Herrian ez zeon, edo oso gutxi zeon soziolinguistikaz, eta hor ere Txilarregik irikizun bide bat, eta gero pentsamentuan. Euskaldun fededun bukatu da, Euskaldunak Elizarekin bukatu dugu, Euskaldunak behar dugu abertzaletasun moderno bat, laiko bat, beraz ez katolikoa eta ez erligiosoa, ezkerrekoa, gero ezkerrean daude, des los marxistas-leninistas, sozialdemokratas, baina, troskista eta danak sartu zian hor, eta hor sortzen da Euskal Herrian ezkerraren pentsamentu berri bat sortzen da, ez? Jose Azurmendik, filosofo idazle batek, esaten zuen, Txilarregik indituna dira, gutxienez lau ate ireki. Behar ez du bukatu problema, literaturaren problemak hor segitzen du, baina Txilarregikin irikitzen da bide berri bat. Euskara Batuarena ere ez da bukatu. Ez da inoiz bukatzen, baina irikitzen du bide bat, ez? Gauza bera literatura kulturan eta gauza bera politikan ere bai. Orduan, lau arrazoi horiek dira, pixka bat, Txilarregiren figura ere rebeindikatzeko, eta segatik ez duten onartzen? Ez duten onartzen arrazoi politikoengatik. Akademian ez zuten inoiz onartu, Akademia Euskaltzaindiak ez zuen behin onartu akademikoa bihurtzea Euskara Batuaren sortzailea eta literaturan sortzailea, eta bazeuden argumento soziolinguistiko, linguistiko eta kulturalak Txilarregi Euskaltzaindian egoteko, baino ez. Eta ez da neske etaren sortzaile izan zen, eta etakoa, eta terrorismoa gora, eta burka armatua bera, eta barrez. Esaten dute hori diala arrazoiak. Bueno, zuek ez dakit, baino badago etako jende izan dana PSOEn bukatu duena, eta badago etako jende izan dana, adibidez PNVen bukatu duena, eta horiek ez dira problema. PSOEren fundazioko nagusia zen Mario Naindia, eta zen Prozeso Burgosen ibilitakoa. Edo Donostiako alkatearen kabinete burua zen, Iñaki Gurrutxaga, etakoa izan dagoa ere bai. Problema ez da hori, problema nik uste da, Txilarregik hartu zuen bide bat, eta bukaera arte bide horrekin segitu zuen, eta ez zen sartu akordio instituzionaletan eta diru bila eta hori bere bidea intzun, eta hori ez diote barkatzen.
Bueno, orduan guretzat hori dira arrazoiak, bueno, Bai. gaina ni semea naiz, baina, bueno, arrazoiak bestea dira, eta aita bezala, dotxillarde bezala, badaude beste figura batzuk ere, rebendikatu behar ditugunak Euskal Herrian, agertzen dira, batzuk ezaguna dira, Lauaxeta ezaguna da, baina, bueno, Lizardia asko ze gutxiago, jendeari gaitzen dizu zindan Lizardi, eta jendeari gaitzen dizu Lizardi, zein da Lizardi, eta Lizardi zein zuen edo, Lauaxeta, bueno, noa fusilatu zuten, 36an, pues, igual ezagunagoa da, ez? Baina, badaude beste, ehundaka kultur personaliade, pues, transmisioa ez dago. Guraso, aitona eta amonak zerbait egiten, gurasoak zerbait, gutxiago, urrengoa gutxiago, hori da problema. Problema nagusia da transmisioarena. Bitartean dakizkigu futbolisten izenak, kantante... Utziko dugu galderen bat igual... Bai. Hori. Bueno, ez dakit, iruditzen zaita gaigarrera asko hitz egiten, bai. Bueno. Ez, ondo goaz. Ondo goaz. Bueno, hori da gure rolloa, orduan ebezuen galderak. Bai, nik uste bai. Eta beste... Galdera bat, komikiari buruz, bai? Komikietan, ni oso txarra naiz marrazten orduan, niretzat meritua dauka historio bat kontatzea marrazkiekin, bai? Eta orduan, nire pentsamoldea edo da, nola da posible historia luze bat, bai? Luze bat, biñetetan kontatzen, bai? Laburpen bat egin behar du, bai? Novela bat idazten baduzu, bai? Edo liburu historiko bat, pues 200 horri, 200 horri, 500 horri, 500 horri, 1000, Bueno, hori idatzi behar da, Hori da, baina... Ja, bai, ulertzen dizut. Bolet eta idazle horiek nahi dutena idazten dute, bai? Baina hemen, novela grafikoetan, edo komikietan, hori da, laburpen handia egin behar da, bai? Bai. Bueno, ni... Ikusten ari gara pantailan, etengabe, Ja. eta testuak, baina testuak esaldiak dira, bai? Bai. Nik hau egiteko neukan limitazioa zan 15 eta 20 arteko komiki bat izan bartzun. 15 eta 20 arteko, gero editazuzan lehen aldiz komiki bilduma potolo bat, dela 5 komiki, ona bostekoa deitzen da. Eta egokitu behar zan, kopuro horretara 15 eta 20 artean, eta horregatik dazka 17, egon nintzen, hori, keskagarrekin, nola sartu, ez? Zegoen asko sartzeko, dokumentazio ikaragarrian, nire daukat hori, txarreginen obra guztian digitalizatu eta etxean, portadak, argazkia, gero, Montzoren argazkia, Koldo Mitxelaren argazkiak, lekuak, Bilbo, txoramena, karpetak eta hiru pantalla, eta guzti hori, nik egin dudana izan da, lehenbizi hasi nintzen konposizio bat egiten, testua eta argazkiak eta erreferentziazko irudiak, gero baitere ditun estilo aldetik erreferentzia asko, irudiak, komikienak eta beraz, hasi naiz egiten horri bakoitzako ez dakit, igual zeuden jarri eta 50 argazki, hola ez. Horri bakoitzako gehi testuak eta gero junkentzen. Nire kasua izan da, inseguritate asko eta lan asko kostatu zait guzti hori zeren aspaldidanik aurretik ez nuen komiki bat egin eta kostatu zait martxa hartzea. Eta beraz, egon inseguritate horretan, dokumentazioa gora bera eta, exagerazio bat, eta gero egia da, iristen zen EPEA, neukan EPE bat hau egiteko, eta ja, azte gutxi nula, venga, dazkat 2 egun egiteko marrazki bat. Venga, dakat egun bat egiteko marrazki bat, dakat egun bat egiteko orrialde bat, eta azkenean egin nun hola oso azkar, baina apizket horrela izan da. Imaginatzen, hitzetan zaila egiten zait nola esatea, baina azkenean nik uste denborarekin hartuko nukela abiadura
Eta, bueno, ja ez dezu hainbeste behar osatzeko orrialde bat. Baina zaila da. Esaten desun planteamendua, igual da, kezka da, niretzat ere ez, bueno, gero dago batrazoa, estiloa, nola ingo dezu, guzti hori. Baina guzti hori nola enkajatzea historia bat horrika, horrika. Gainera, edo sartzen naizu horri batean, edo beste horri bat sortu behar dezu. Ez da gidoi bat bezala, testua jarraitzen dula, konposizio bat dauka horri bakoitzak. Beraz, guzti hori, bauka bere koska. Beste galderarik edo? Horre batzuk bat teknikari buruz. Nik teknika aldetikan, zein erabiltzen? Nik daukat animatzeko, marrazki bizunak egiteko, Cintiq ditzen den tablet, bai, pantalla tablet handia eta erabiltzen dut animazioa egiteko marrazki bizunak eta beraz dana da digitala. Erabili dut marrarako diseinatu dut tipo rotring, ez da tipo plumilla, baizik da tipo rotring, tipo ingeniero edo tipo ez dauka bakizu marra egiten dela, pluminak egiten da potolo eta fina, eta egiten da pixkat pintzelada moduko bat. Baina, hau da, mantentzen da ia konstante, baina badauka pixkat eta beraz diseinatu egiten dezu nahi dezun moduan, eta probatu, eta horrekin pasaet, eta gero baita diseinatu nuen tipografia, tipografia eta variazioekin, baldin badaude biele, lehenengo eta bigarrena desberdina, eta programatu behar da, bueno, kristo bat, gero neukan testu pilo bat, nahi nuen ja ibili... Naztu dezu marrazkigintza tradizionala, teknika berriekin. Bai, bueno, gero marraztu egiten dut pantailan, berdin. Nik, de hecho, badakit egin duelako horrela, baina oso, bueno, da eska berezintasun bat, egia esan, daukazu kontrol Z edo atzera egitea, ez? Eta marrazki suelto bat egiteko, asko zerrezagoa. Marrazteko plumillakin, edo rotring batekin, edo pilot moduko batekin, pantailan, trazoa askeago errezago egiten da, ez baldin bazaizu ondo gelditzen egiten duzu kontrol Z edo modifikatu dezakezu. Dakasuten paperean, tintakin, zailagoa da. Eta gero kolore hori InDesign, diseinu programa batean egin dut, zeren, baita ere tipografia lantzeko eta trazoak, errezago, beraz, vektoriala, eta gero kolorea sartu diot Photoshopen. Hor ja testura aldetik eta mantxak, Eta esan duzu barkatu, Bergaran, gutun batzuk aurkitu edo lortu zenituela. Bai, hor daude, dakate artxibategi bat, Olaso Dorrean, Zara Montzonen etxea, eta hor behien arteko gutun trukaketa. Hori da, korrespondentzia, hamarkada baten... Eta korrespondentzia hartu duzu eta testuetan eraman. Bai, hau guztia da, berain sartu... Fijatzen baldin mazea, akzioa ez dago, daude beraien etxean hitz egiten, baina berez, elkartzen ziren tarteka, egiten zuten harremana, zuk esan, jango dezu asko sobeto, baina egiten zuten kartaz, eta gero elkartzen ziren. Monzonek zeukan beste etxe bat, Endorniban Loitzunen, eta Txiarregi bizi izan Belgika eta zu ere, bai, ezta? Eta gero Endaian. Eta Endaian. Bai, ez, harreman handia zeukaten, gertatzen dena lehen izan den bezala, Telesforo Monzon izan zen figura bat PNV-koa, ertzaintzaren lehenbiziko burua, lehenbiziko ministro interior, 36ko estatutoan, beraz, PNV-ko seguridade arduraduna zen. 36ko gerra galtzen denean, frankismoa sartzen da, Eusko Gobernua exiliora juten da, eta Monzon, neko gizon aristokratikoa, nolabait esateko, refugiatzen da Donibane Loitzunen. Eta Donibane Loitzunen geldituko da bizitzen exilioan. Eta gero, frankismoaren garaian, hasten dira, eta sortzen da, eta refugiatu pila bat, eta dana bizi dira, eta behin artean hasierakoa, nire aita eta beste batzu, baina gero etorri zian gehiago.
eta hor errefuxiatuen mundu oso bat, azten da Ipar Euskal Herrian bizitzen. Eta hor harreman handia dago Monzonen eta aitaren artean. Bueno, pues, Monzon dator familia batetik eta pentsamentu ideologiko batetik, gure aita beste batetik, baina biak oso garbi zeukaten Euskal Herria askatu nahi zutela, oso garbi zeukaten diktadura hor zeon bitartean etzeola beste aukerarik, gobernua juntzan Parixera eta gelditu zen. Eta hauek erabakitzen, gazteak puskatzen dute PNV-rekin, puskatzen dute tradizioarekin, eta sortzen dute gero eta izango dana, eta Monzon ere hor sartzen da historia hortan, nolabait, ez da etakoa, baina beraiekin bizi da errefugiatu munduan, ez? Eta harreman handia zeukaten, garai batean idatziz, eta orduan Belgikan bizi zelako eta Beat Donibanen zeolako, gero iparraldera jartzen dianean biak bizitzen denbora asko elkarrekin, garai berekoa dira. Eta gero exilioan egon ziren elkarrekin, eta gero ja Bergarara etortzen dianean ere elkarrekin, eta gero ja Monzon hiltzen da, eta baina hor egon zen harreman handia. Eta hori ez dago digitalizatuta, hori ez dalako obra literario edo iritzi artikulo bat. Eta tartan daudelako gauza oso pribatuak edo... Ez? Bai, gaur daude, beraien arteko komentarioak zianak, egoera politikoari buruz, personalidade politikoari buruz... Eta, bueno, baita ere, karta horietan azpaimarratzekoa da, bueno, edo behintzat nik garaian, eta nik komekean ekarri dudana, gaur egun dagoen talka bera dela, ikusten baldin badezu gazte komunistak eta nazio askapena, bueno, gaur egun dagoen gatazka bera, ez? Eta Txiardegi oso bakardade osoan ikusten zuen saiatzen zen gutun horietan konbentzitzen, ohartarazten Monzon konturatzeko nola ari ziren batzuk erabiltzen marxismoaren aitzakia, ideia espainolistak sartzeko non eta buruzagian eta zuzenean karta batean eta bestean esaten dio, eta da nahiko harrigarria, jakina beraien giroa, naiz eta Txiardegi eta atik atea zen, bere mundua da hori, baita ere, baina momentu jakin batean identifikatzen du, eta bere kartak irakurritzen zen dira 10 urteko kartak, ikusten da, dagoela bakardade osoan, gertuko lagun abertzaleak ez dira horretaz koskatzen, eta gaur egun ikusita, ze gero Jose Azurmendi batek aitortzen zion, eta gaur egun ikusita, benetan da harrigarria, beak gainera Txiardegik egiten dizkio aipuak, etaren aldizkariak Zutiken eta Nueva Izquierda Revolucionaria Vasca, eta hor azaltzen zian, eta bueno, basaten du, ETA, la revista del 67, la lengua es una superestructura a eliminar, la lengua vasca, claro, beak kezkatzen zan honekin. Es el instrumento de la, el euskera, 2 puntos, instrumento de la burguesía vasca. El euskera es un instrumento, nola marxismoarekin, kriston indarra hartu zuen momentu horretan, Frankoren kontrako borrokan, baina nola jan egin zuen beraien hasierako proiektua zela Euskal Herria eta Euskara askatzea. Eta da oso deigarria, bakardade hori nola niretzat bintzat, irakurtzerakoan desesperatu egiten da. Eta bea komikian zergatik dago gorria hola burua lehertuko zaiola, atezen eskiola txinpartak eta zua, hor pixat horregatik, ez? Azkenean ez duelako, bueno, hori da gatazkaren adierazpena, ez duelako lortzen bideratzea. Baina, bueno, horik gutun horietan azaltzen da, kontu guzti hori, eta nik uste ondo jaso dagoela, horri batzuk dedikatzen diogu behintzat lau guzti horri. Eta, karo, baita ere oso interesantea, bea publikoki erantzuten du guzti hori, idazten artikuluak, eta horrek suposatzen dio
jazarpena. Osea, eta bazterketa eta hasten dira esaten berari buruz, pues, hemen esaten du barruko, etako edo barruko abertzale gazteek oso gaizki hartzuten nire kontraerasoa. Kontraerasoa ez zen kartak idaztea, edo artikuluak idaztea, ez? Oso gaizki ere, bai, nire lagun min batzuekin eta jakina erabat gaizki etako zuzendaritza politikoak sozialimperialistek kontrolatu da gara hartan. Beha deitzen zion sozialimperialismoa, sozial, hori da, bueno, kontuarekin, gauza da, dimisioa egin ziola etari horregatik, eta berari buruz, hasi zian esaten, salduk, bueno, hartu zutela dimisioa saldukeriatzat, agurekeriatzat, antimarxismo merketzat, desbideraketa burges, eta, osea, erosokeria balitz bezala, garai horretan, zegoela guzti hori bero-bero, garai horretan guzti hau esatea, eta oso ausarta izan barzela, mundu guztiaren kontra, joateko, garai batean, erbestean, kiston ausardia eta kiston determinazioa eta gero denborarekin ikusten da, Ni hori errekaso erakartzen dago. Oso interesantea iruditzen zait guzti hori. Eta oso lotuta dago guzti hori Euskara Batuaren prozesuan. Euskara Batuak dinamitatu nahi zuten leku guztietatik. Eta batetik zan hori. Eta baita ere esan behar da, eta oso garrantzi, komiki batean honetan ez da gehiegi saltzen adibidez Baionakoa, baina hor ere oso garrantzitsua izan zen. Eta kide batzuk, hasierakoak, Etxearren ingurukoak, lagundu zutenak baita ere Euskara Batua sortzeko. Beraiei gabe ez zan egingo. Koldo Mitxelenak esaten zuen, gauzak nola dauden ezin da egin. Hori dago jasota euskera aldizkarian, Euskaltzaindikoan. Eta esaten zuen, eta egin zuten, elkartu ziren, klandestinidadean, etakoekin, apaizak, PNV-ko telesforo eta beste batzuk, eta elkartu ziren, kolore guztitakoak, eta proiektu atera zuten. Guzti horregatik ez diotena markatzen. Nire sentsazioa hori da. Beste askok, azkenean egin dute, jarraitu hildoa, baina honek sortu du, bota da, amildegia beha bakarrik eta, Bueno, ezakit, katera gehiago mesedez. Ez? Kuriositate bat. Komiki irakurtzerakoan, uste dut txakur bat, mortala, 30 Ez da berdina, tamaina saldatzen da. Ze toka huevos, aukeratu behar nun, ze jarri behar nun. Txakurraren eriotzean negarraiten diola bestea jaiotzen dala. Bakizu txakurra zergatik dago, Mikelek esan zian, Mikel, bera nahiak. Kalean topatu ginen, esan nion, komiki bat egingo, komikia. Esan zian, sartu txakurra. Eta ni Mikel ezagutzen dut aspaldi, eta hartu nion hori. Eta karo, enkajatu zian perfecto. Euki zituen txakurrak, euki genituen etxean txakurrak, beti pastor alemanak, bizitza osoan, eta beti izena zuten 6. 6 ginen etxean, eta orduan beha 7garrena, baina beha txakurra zen. Orduan 6. Orduan zen 6 bat, gero beste 6 bat, baina hasi zen Bruselasen, gu exilioa juntzanean Bruselasea familia iristen genean era, presentatzen daia txakurrarekin. Txakur txiki batekin, da anazten daia eukitzen, eta hil arte, hemen 10 bizi izan zituen azkeneko urteak, Bilabonan, 3 txakurrekin, orduan super aberezalea, eta bereziki txakur eta orangutan zalea zen. Beak idatzi zuen liburu ipui bat dago. Bai, Marko Zapienek, berak. Bonoboak eta hori. Beak, interes asko zituen goz askokin, astronomiarekin ere bai, eta baina beak zeukan abereekin eta holako, gero etorri zen el planeta de los simios, ez da? Baina tximinoen uartea lehenagok idatzi zuen horri buruz,
eta beak zeukan horako, bueno, abereak dira, baina sentitzen dute, ez dute sentitzen, pentsatzen dute, gizonarekiko harremana nolakoa da, ez zuen onartzen gizakia konsideratzea, esan ezagun gizakia altuagoa edo kategoria handiagoko aberea baino, osea, harreman hori, Ja. bueno, horrekin ere bilizan bueltaka asko eta batez ere simioekin, ez? Orduan, horri buruz idatzizun 57an, ja idatzizun Lipui bat, eta historia horren duan, eta txakurrekin eta batez ere orangutanekin eta bonoboekin eta horiekin, horri buruz asko idatzizun. Antitaurinoa zen printzipioz, abere bat torturatzeakin baluntzan antitaurino bete-betea, gero ekologista zen, gara hartan ez zian ekologista, baina, ekologista bazan abere zalea zen neurrian, eta, pixke bat olakoa ere bazan, bai, gero izarrak behiratzen zituen, eta astronomiari buruz idatzen zituen artikuluak, eta, gauza, intelektual bat, ez? Eta humanista, eta... Bai, Eta Marko Zapenen liburu bat, daka Txiarregi eta Ziminoa da izenburua. Eta aztertzen du Txiarregi, ez bakarrik Ziminoa, animaliak eta zomorroak eta hori, baina tximinoak, nik hori irakurri duen, kuriosi bituztean, ez nintzen irakurtzen eta errapatu ninduen, Markosen, eta bai hor, tximu ezberdinen arrastak nola konportatzen diran, eta batzuk daude, beti daudela beraien artean sexuakin. Eta gainera, emeak emeekin, gizonak gizonekin, gizonak emeekin, osea, helduak txikiekin, osea, ez dakit, da, como beti daude sexuan, eta gero beste batzu daude direla, ez dakit nola, edo... Eta, bueno, besterik gabe. Txiarregi eta Ziminoa. Eta gero, hau da liburu bat, gu elkarte moduan, hau dago oso lokalizatua, Bergara, Monzona, baina, guk ikusi genunean esan genuen, igual inditzakegu fastimila bezala, ez? Oain da Bergarako eztabaida hau, baina badago beste kapitulu bat, adibidez, etaren sorrera. Bilboko ikasketak, diktadura, egon diteke beste bat. Edo beste bat, Euskara Batuaren sorrerari buruzkoa. Edo beste bat, exilio eta iztaren ingurukoa. Egon daitezke olakoak, hau da bat, baina egon daitezke gai diferenten inguruko ekarpen diferenteak, ez? Ni nahi duan egin da, justo eta sortu horretik. Hori somatzen den momentuan. Zegoera ematen da eta sortzeko. Ostras. Eta bitartean, seituko dugu memoria lantzen, transmisioa lantzen, gazteen gana iristen, komikien bidez posibletan gazteen gana iristea, nolako liburuekin gazteak eskapatzen dira, gaur egun 144 karakteriz eta bukatzen da literatura, orduan, egia da, justo arrakala dago, Txiarregi beak idatzi duena, eta asko dago, eta gainera zeltzea irakurtzen, eta oso erraz, oso harin irakurtzen dira gauz asko. Baina, da mundu bat, ez dutela gazteek ikutzen. Eta oso pozik, hau pare bat alditan ja azaldu da, komikia irakurri dutenek, hasi direla gauza begiratzen, ez? Hori oso polita izan da. Komikia irakurri eta, baina hau eta hasi dire beste liburutan edo interneten begiratzen. Hortarako ere balio izan du. Jendeari... Ez da dana ulertzen. Nik uste, a no ser que, nik uste Josebak dana ulertzen du, edo Marko Zapien batek liburua idatzi duna, edo Fito Rodríguez, eta nik egin duelako, baina jendeak normalean hartzen du, eta daude maila ezberdinak, noski ulertzen duzun beharra daukatela, adosteko gramatika idazteko, eta ez egoteko beti esaldi bat bukatu zinik, ez dakite badugu edo badugu jarri, hori, oinarrizko gauza ulertzen da ziratikan, eta bukatzean, hori lortu dute erabakitzea, eta orduan ja, literatura askatzen da, eta produkzioa biderkatzen da, ez? Hori ikusten da baina tarteko gauza guztiak, hori nire asko guztien zait, jendeari... Adibidez, jendeak ez du pentsatzen, ezin daitekela egin herri batua, hizkuntza batuari gabe. Herri bat balin batzea eta herri bezala territorio batean unidade bat balin badokazu, balin badoa 3-4 hizkuntza horrek ez du, edo 3-4 azpi euskalki, elkar ulertzen ez dutenak. Orduan, Euskara Batuaren atzean dagoen idea ere bada
Oso politikoa. Euskal Herri Batuarena, ze gaude zatituta Espainialdean diktadura batekin, eta estatu frantsesean ez da diktadura baina da kriminala diktadura bezala hizkuntzarekiko. Orduan, azkenean Euskara Batuaren atzean dagoen idea da ere Euskal Herri Batua, eta orduan Euskal Herria, eta gauza guztia dihoazte. Orduan ez da ezer kasualidadez gertatzen, ez? Baina egia da, pues, jende askori, jendeak normala da, Bueno, ni formazioz soziolinguista naiz, eta orduan gu gauza beste prisma batekin bilatzen du, baina jendea iruditzen zaio, pues el estándar, pues sí, pues ya está, ¿no? Ja, el Jendeak estándar, ez du pentsatzen, estándara, baina, bueno, espainolez ere bai, zujuten mani matzea Andaluziara, edo zer esanik ez, a los 300 millones, jutese Amerika Latinara, eta toki guztioetara, eta hor, hizkuntzaren problematika nola bizidan, estandarra nola bizidan, frantsesa eta Quebecen ere bai, Quebecen gaur egun, Frantzian onartzen dian anglisismo batzuk, Quebecen ez dira onartzen, Quebecen ez dezu ikusten parkin bat, ikustezu stazionemon. Beraien hitza daukate, bizidia kontesto norteamerikanoan, eta beraien hizkuntzaren defentsan, beraien terminologia erabiltzute, beraina frantsesarena, ez Quebectarrena. Quebectarrak azkenean, bertako indioak txikitu zituzten da bokatu dira, Baina, bueno, orduan, hizkuntzarekin lotura handi hori badaude, Orduan, euskararen bitartez ere egiten da Euskal Herriaren ikuspegi oso bat, euskal kulturaren ikuspegi oso bat, eta mundua ez da berdin ikusten, euskaratik edo gaztelenatik, baina ez euskara dalako, Mundua ez da berdin ikusten hizkuntza txiki batetik, guarani batek, ikusiko du mundua guaraniaren ikuspuntutik, eta segurazki espainolak ez du berdinera ikusten. Edo frantsesak, edo inglesak, edo orduan gauza horiek, hori guztia dago, historia guzti honen atzean. Eta nik uste horregatik batzuk ez diote barkatzen, eta gero gaur egun, 2025an, esaten zoe, bibliotekari jarriko diogu Txillarregi izena, eta orduan PNV behiratzen du zoe. ¿Qué? Bueno, no, joder, vamos a meternos en un lío de la hostia, vamos a ver con el fundador de ETA, la hostia. No, mejor no, eta orduan PNV esatu. No hay condiciones. Eta orduan ez da jartzen, eta hola, azkeneko 30 urteetan, Eta adibidez, Katalunian ez da hori pasa. Katalunian ere ekonomina, ez da badaude beste batzuk, eta beste hizkuntza munduan ibilian batzuk ere, diktadura garaian egin zianak. Frankoren kontra, Baina gaur egun Katalunian onartzen dituzte, normal. Bueno, hemen oraindik konplejo horiek ez dira superatu, eta egun batean, espero dugu superatzea, baina bitartean, badakigu Shakira zein dan, edo ikusten badin badituzue ETV bateko programak jokoak, kanta hau zeinek esantzun, eta juten zea hemendik 30 kilometrotara pasatzen duzu muga, eta jartzen duzu ETV-ko programa hori Hendaian, eta Hendaiako edo iparraldeko jende guztia behiratzen du Euskal Telebista, porque referentzia kultural guztia dira, edo latinoak, edo espainolak, edo al revés, jarriko bagenu hemen frantsesarenak, jende guztiak esan nuko, eta euskaldunak gelitzen dira oso gutxi, Gainera jarri dute zuzendari euskara ez dakien pertsona bat, ETV-n. Hostia, tío. Bueno, hau guztia landu behar da. Zuek euskara ondo ikasi. Gure lagun batek juntzan, goza txiki bakarrik ez, gure lagun batek juntzan klase, juntzan euskara ikasten, juntzan kartzelara. Eta gero kartzelan euskara ikasizun, eta atea zenen esatzun, deskubrituet Bilbon. Ezagutzen ez nuen mundu oso bat. Berak esatzun, mundu hori deskubrituzula Bilbon, Bilbon bizi zaren, Juntzanean kartzelara etzekin euskaraz. Bilbon atxilotu zuten polizia, kartzelara juntzan, kartzelan entzitun urte pila, kartzelan euskaraz ikasizun, eta bueltatu zen Bilbora. Eta orduan Bilbon ja euskaraz ekiela, behar esatzen, eskri ditzen zanean Bilbora, deskubritu nuen Bilbon, niri eskapatzen zitzaidan mundu oso bat, eta eskapatzen zitzaidan mundu hori euskaraz ez nekielako, eta mundu hori nola euskaraz bizidan, euskararen eremoltik egina daun, beretzat mundu hori zen, arrotza, etzun ezautzen ez, eta hori berak oso idatzizun gaineat, oso polita, eta esatzen, nik hizkuntzarekin batera deskubritu nuen, Bilbon nik ezagutzen ez nuen mundu bat, ez. Eta nik uste hizkuntzarekin askotan hori pasatzen dela, deskubritzen dezu mundu bat, eta bene bai, eta Donostian zer esanik ez, Komentatu nahi nun, haikan ari gara, Raul eta Rio, eta haikan oso garrantzitsu izan da, Jose Txillarregi. Liburu hau egon da etxe gehienetan.
gramatikari burua, oso berritzaile izan zenetan. Eta gogoratu behar da, Txiadegi berak txikitan ez zekila euskera. Eta kontatzen zuen pasaizo bat. Berak ere ez zekiela zuen amoian euskaduna zen. Eta behin, kuskuseatzen, eta zertan ari ama. Eta harrapatu zuen igildoko esne saltzaile batekin. Eta geroztik, piztu zitzaion da. Pakitera kontatuta edo irakurrita ez da gogoratzen. Ze borita. Eta geroztik hartu zen. Ja, ze borita. Bai, Aitona Federikok etzekin euskeraz, Amona Maritxu bai, baina ez zuen egiten. Egitezu Mazalitarrarekin. Eta egita kontuatu zen, eta esan zuen, eta hizkuntza hori, zer da? Eta hortik hasi zen, eta gero Bilbon ikasi zuen, ikasten nahi izala ingenieritza Bilbon, orduan ikasi zuen, eta euskaldun berria da, bai, sentidortan, bai, euskaldun berria. Donostiko oso ohiko izan zen, Donostiko kaleko jendean, izkutatu egiten zuten euskalduna zen. Hauen bezalako familia batean ere, izkutatu egiten zen. Bueno, nire lauto-odio deitzen dana. Ni nintzanean naekako irakaslea guk ematen genituen euskarazko klaseak laminaciones de lesakan. Laminaciones de lesaka da enpresa hundi bat, lesakan zeuna, eta guk joten ginean lesakara klaseak ematea aekaren izenean. Eta laminaciones lesakan zeon oso fenomeno kuriosoa. Euskaraz etzekitenak eta lesakara bizitzea juntzienak ikusten zuten beraiek lesakako bizitzan sartzeko problemak zituztela. Eta orduan, beraien seme-alabak eta beraiek euskara ikasten zuten, etzekitenak, lesakako euskal giroan sartzeko bestela gelditzen zia pixka eta aparte bezala. Eta lesakako euskaldunak, konplejoa zituzten, ez zutelako ondo euskaraz egiten, eta euskaraz primera egiten zuten, eta gaztelaniaz ere hor mundan. Eta orduan, beraien euskaldunen obsesioa zen, erderaz ondo ikastea, ze erderak, espainolak ematen zizun rango sozial bat, ez? Eta zuk ez badakizu ondo espainolez, ezintzea rango sozial hortan. Orduan, euskaldunak lesakan, zeuden obsesionatuak, espainola ikastearekin rango sozial hortara iristeko, eta aldiz, lesakara juntzianak lanean laminazionazea eta euskaraz etzekitenak, eizian euskaraz ikasten, lesakan bizi izateko. Orduan, hizkuntzarekin batera, daude konplejoak, daude rango sozialak, daude nola sentitzen zean, ez? Eta askotan izugarri, askotan erdaldunak beharra sentitzen zuten euskaraz ikasteko, eta euskaldunak beharra gaztelaniaz bizitzeko, lesakan bizitzeko, gero gaztelaniaz darabiltzen lesako, goizuetan bezala. Baina nahi zuten jakin, ez? Beraien zarrak, lesakako zarrak, goizuetako zarrak bezala, espainolez oso gaizki. Eta hor nuri izan, seme-alabak espainolez ikastolara, juten zian gehiago euskaraz etzekiten gurasoen semeak, eta guraso euskaldunen semeak juten zian, orduan, publikara lesakan erderaz ikastea. Bai, hori hartunen, bai. Mundu hori da, izugarri, hizkuntzarena da, izugarri, eta gure Aitonan etxean, amak euskara baserritarrakin, eta Aitona Federico imprenta zeukan etxean, los temas serios en castellano. Euskara, baserritarra, ya está. Diglosia, una función para una cosa y otra función para otra. Horrekoan, sarri mendiak iziten zuen dela eskizoglosia. Diglosiak sortzen duen eskizofrenia. Eta omen dago, psikologo edo hizkuntzalari bateko, zakin horri buruz idatzi duela. Bueno, mi esker. Oso polita da hori, kasatu duzun anekdota hori. Ez nez saltzearen, ni batzen naiz gainera. Hori txikitatik inguru horiek ezagutzen dugu antigoko inguru horiek, eta gu ekintzan ikasten genuen. Eta handikan ibiltzen ginen, eta gu erderaz, arkaitz igual, eta gutxi batzuk euskeraz bazekiten ondo, baina ni batzen naiz horko baserritatik pasatzean, soinketan eta entzutea euskeraz, eta barzeuden gazteleraz etzekitenak, hor baserritara ni batzen naiz. Zugu batzen zate? Bai. Hor rekondo eta... Estatuak egia da, ni behintzat formatzen zuen eskola. Euskaraz ez egitea zegoela ondo ikusita edo gutxiago sinal eta erderaz behar zenuela hitz egin, mai batera heltzeko, ezta. Naiz eta dauzkagu 54 urte,
Utako batek, Bai. 45 eukiko ditu. Baina, bueno, hau da, gure belaunaldia ez dago hain urrun. Eta hori ere somatzen genuen, garai hartan. Bai. Eta, bueno, euskararekiko zegoen hori bigarren mailako hizkuntza bat balitz bezala, tratamendu hori zegoen. Eta hori dela oso gutxi. Eta orain jarraitzen du zenbait, osea, bi gauzak batera. Badaude, osea, gure gurasoen askoen ikuspegia nola da. ETV liburu saritu zare, Txillardiren dokumental bat dute? Bueno, a ber, dago, osea, 3. 82an, Ispiluan Txillardegi, Asier Etxeberriak zuzenduta. Hori gaur egun badago, nik uste argia multimedian. Gero dago Txillardegiren klika, 2019an, hori nik egin nuna, beste ordu erdiko bat. Gero dago euskara batua zertan dan, egin zutela ura honditan saioan, hori 2021an, uste. Gero elkarrizketa bat luze bat alabarekin, joarekin, Bai. enekarekin. Hori da, nekarekin eta zure horta azaltzen zara. Bai. Eta... Bai, horiek daude. Baina, bueno, gauza asko ez dago, Gauza asko ez dago, ez. Badago zerbait. Bai, ematen du sentsazioa ikusten duzu hori eta hori dela eta ja, ez? Baina, karo, logikoa litzateke askoz gauza gehiago egotea oso anekdotikoa da, egia da. Osea, da buena. Bueno, gero Txillardegi atera da. Niri oso deigarria, ez dakit, garai batean egiten zian, ez naiz gogoratzen, el proceso de Burgos dokumentala azaltzen da, edo, garai batekoa, baina gero adibidez, niri oso gure belaunaldia gara, igual, nire batzen naiz, La Pelota Vasca, la dokumental bat zabaldu zen pixka bat Julio Medena, eta horra ez da saltzen adibidez. Eta oso deigarria da, hori hasita bukatu egiten da Bernardo Atxagarekin, Julio Meden zuzendariak, ematen du guztiekin hitz egiten duela eta jartzen ditula nolabait berdin, baina, bueno, bea bat egiten du, edo eroso dago bea Bernardo Atxagak esaten ditu gauzekin, eta hasita bukatu egiten du horrekin. Eta oso deigarria da, Txillardegi ez bere pentsakera, ez dagoela, eta gainera egin zuten dokumental bat, eta gero serie bat, ETV-rako, ez dakit zenbat saiokoa, Euskal Gatazkaz. Nik gaur egun ezin dut imaginatu Euskal Gatazkaz hau gabe. Ez da hitz egitea zerbaitetaz mamia sustraira heldu gabe. Sumatzen da asko gabezia. Bueno, hor egon zen filtro bat, eta egon da urte 50 urtetan egon da filtro bat jarria, eta filtro horrek bere funtzioa bete dut, eta jazta. Problema da filtro hori guain buelta eman barzaiola. Baina filtro bat egon da arrazoi politikoengatik, eta filtro horrek ebitatu ditu gauza pila bat. Azkenean digitalizazioa egiten du jakinek. Ez duiten Jaurlaritzak, jakinek jakin da Frantziskotarrek sortu zuten aldizkari bat, Frantziskotarrak izan zian jakinekoak hain zuzen euskara batu erabaki izanean, erabiltzen hasi zianak beraien publikazioan izan zian Arantzazun Frantziskotarrak, horregatik sortu zuten eta nazioen konbento eta olako txorradak, baina jakin horiek jakinek hartzen du lan hori. Osea, ez aitaren bakarrik digitalizatzeko, aitarena, Jose Azurmendirena, Jose Apaletegirena, euskal kulturgile horren digitalizazio guztia lana hartzen du jakinek. Jakinek lortzen du kontratu bat diputazioan, momentu hortan diputazioan daulako Garitano. Martin Garitano, Ezker Abertzaleko diputado bat daulako eta hor atatzen darako dirua. Bakizuen, diruik ez dago. Krisian gaude, diruik ez dago, ez dakiz zer ez, baina guain dela 2 egun erabaki dute 800.000 milioi euro gastatuko dituztela Europan armak erosteko, armak egiteko. Baina ez dago diruik, Bueno, pues honekin goza bera gastatzea. Euskal kulturarako zenbat diru dago. Pues ez dago, diru handi, baina abiadura handiko trena kostatzen da, Felix Sotok esan zuen,
Que el plan de Euskara Ayuntamiento de Donosti equivale a 1 kilómetro de aceras. Perversoagoa da, gainera ematen du... No un puente, un kilómetro de aceras. Pues el puente ya da el presupuesto entero de Euskara por 100, el puente. Bueno, orduan, lehentasuna dira. Orduan, pues... Bueno, pues bitartean gauza hauekin behar dira. Eta perversoagoa da, gainera ematen du euskara finantzatzen dela asko, zer gauza egiten dutela, oso ondo promozionatzen dute, eta ematen du gazteleraz bizirauten dula gratis, natural, eta da, ez dakit, zailenean eskatzen euskara ertzaintzara sartzeko, azkenean ari da ertzaintzaren presupuestoa sartu dezakezu gaztelerazko subentzioan, adibidez, esategatik, edo... Bueno, hori ez da txillardi, hori da hizkuntz politika, hori beste gauza bada. Vale. Bueno, pues, animatu zaitezte eta euskara ikasten bukatu. Txintxo. Claro, hori inbertsio bada, Hori inbertsio bada. Eskerrik asko etortzeagatik. Eta mil esker. Bueno, Vale. agur.